Euskal Herriak zatiturik segitzen badu ere, ezkerreko abertzale, independentista eta subiranistek helburu berdinak defendatzen ditugu Euskal Herriaren luze zabalean. Hemen bai, Euskal Herrian posible da. Bere etorkizuna eraiki nahi duen nazioa da Euskal Herria. Barruko loturak eta nazioarteko harremanak libreki erabakitzeko eskubidea Euskal Herritarren esku jarriz. Euskal Herriaren interesak lehenesten ditugu, alderdi interesen gainetik eta askapen nazionala eta soziala lortzeko bidean aurrera egitea dugu betebehar nagusi. EH Bildu bazterketa dinamikak gaindituko dituen elkarlaneko gobernuak egituratzen saiatuko da. Herri parte hartzea bideratuz eta beste indarrekin ardura eremuak konpartituz. Queremos renovar nuestro compromiso para conseguir todos nuestros objetivos sociales y nacionales, y entre ellos la libertad de nuestros países. Independencia. On behalf of Sinn Féin, I bring warm fraternal wishes to EH Bildu and the entire pro-independence left. I extend Irish solidarity to the families of your patriot dead and to those remaining political prisoners and all of their families. Gora Euskal Herria! Gora Irlanda! Chucky Arla! Mendeetan zehar, gure ametsaren bidean, galdutako seme-alaba bakoitzatik, milaka seme-alaba sortu dituen herria gara. Mina kantu bihartu dugun herria gara. Zauriak irri bihurtzen dugun herria gara. Eta ez galditu inoiz. Zer galdu genuen gure ametsaren bidean, malkoai esker, orain itsasoa gara. Viento de libertad, askatasun haizea, aurrera Euskal Herria, gora Euskal Herria askatuta, gora Euskal Herria Bildu, aurrera!